Bueno, hemen elkartu gara 10 gazte gaur Iruñeko gobernu delegaritzan, preso bakoitzeko gazte bat dago kateatua hementxe. Eta bueno, salatu nahi genuen gatazkaren konponbidearen afera geldirik dagoela eta behar dugula guztion indarra eta guztiok borrokan egotea preso, euskal preso politikoen alde, guztiok gara beharrezkoak horretarako, borrokan jarraitu behar dugu denak etxeratu arte.